aurkezen dituzten bezala estatu batuetatik goita Maika Urterekin amairu garren denboraldia profesional bezala Guadalupeko Turrean etapa irabazi zuen eta 2012an Gilako bueltan beste etapa bat Lawson Crado Irlandara hogeita sei urterekin Kobi Bartali astea irabazi zuen Hungriako Turrean ere etapa irabazita dator aurtengo denboraldian egun bat bakarri lehiatuta Edward Dunbar Hogeita sortzi urterekin australiarra hiru garaipen lortutako txirrindularia Japoneko turra eta letur da Savoia Mont Blanc irabazitakoa zazpigarren denboraldia profesional bezala Chris Harper Hogeita hamai urterekin Danimarkatik hamabosgarren urtea profesional bezala 2015an Danimarkako turra irabazitakoa Suitzako turrean ere etapa eta Savoiako itzulia Christopher Jensen Erbenetara, hogeita zazpi urterekin, egun bateko lasterketatan eta eskalatzaile bezala nabarmentzen dena, zazpigarren denboraldia profesional bezala, Jan Mas, eta italiarra, hogeita bost urterekin, 2022an Italiako giroan etapa lortutakoa, Italiako txapeldun erlojupekoan, zazpigarren denboraldia profesional bezala, eta gaur egun hortxe, laugarren zelkatua, zelkapen nagusia, aurteko itzulian, Mateo Sobrero. Adelante con el equipo Diego Lula, jugando el despiste con las manos, jugando el despiste también con estos campeones, que vaya bien la carrera.